Luis abertzale peto bat zen, betiko militante independentista bat. Ezen ezaguna, bere aktibismoa beti bigarren plano batean garatu zuen. Luis garrantzi handiko operazio klandestino baten ardurapean zegoen. Ipar Kataluniako kide batek eta Hego Kataluniako beste batek lagundu zioten. Hiruren artean, ekintzaren prestaketa planifikatu zuten. Luis ez da bere benetako izena, ez izen bat da. Ekintza baino hilabete batzuk lehenago, Luisek beharrezkoa zen materiala bilatu zuen. Zenbait aukera deskartatuta, Txina lortu zuen. Materialak bidaia luzea egin zuen. Guangzhuko kaitik abiatu zen, Vietnam, Singapur eta Sri Lanka atzean utzi eta Suezko kanala igaro zuen. Jada Mediterraneoan, Sizilia iparraldetik pasa eta Korsika eta Sardinia artetik jarraitu zuen. Azkenik, Marsellako portura iristeko. Materialak 9.600 kilometro egin zituen, 25 eguneko bidea izan zen. Aduanetako agenteak engainatu ostean, materiala Ipar Kataluniarantz hainbat kamioitan bidali zuten. Ipar Kataluniatik Hego Kataluniara eraman eta 8 gordelekutan banatu zuten. Konfiantza osoko 8 militante materiala 40 almazenetara helarazteaz arduratu ziren. Eta ekintza baino 3 egun lehenago, tokiko koordinatzaileek materiala 100 pertsonen artean banatu zuten. 2017ko irailaren 30ean, ez zegoen argi hurrengo eguneko erreferendumean hautesontziak 2247 hauteskunde guneetan egongo ziren ala ez. Gauean, milaka pertsonek guardia egin zuten ziurtatzeko biharamunean, urriaren batean, eskolak irekita egongo zirela. Eta goizeko lehen orduan, eskolak ireki baino lehenxeago, txalo artean hautesontziak iritsi ziren. Horrela, 2017ko urriaren batean, estatuko segurtasun indarren jarraipena gaindituz, 100 pertsonek 10.000 hautesontzi hauteskunde guneetan banatu zituzten. Aurreko hilabeteetan, Kataluniar gobernua hautesontziak lortzen saiatu zen, baina Guardia Zibilak, Fiskaltzak eta Kataluniako Justizia Auzitegi Nagusiak ez zioten utzi. 2017ko urriaren bateko erreferenduma historikoa izan zen. Ez zuen Kataluniako independentzia ekarri, baina Europa garaikidean parekorik ez duen protesta ziklo baten mugarri nagusia izan zen. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxai naiz eta saio honetan prusesari erreparatuko diogu eta Euskal Herriarentzat baliagarriak izan daitezkeen zenbait hausnarketa partekatuko ditut. Totes parts de totes les ciutats dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric... Uste dut Euskal Herrian independentista guztiok, edo gehienok behintzat, flipatu genuela Kataluniar independentismoaren lehen mobilizazio masiboekin. Eta geure buruari galdetu geniola. Zer gertatzen ari da? Nola lortu dute, Kataluniar independentismoa mugimendu marginala zen. Nola hartu du halako indarra? Galdera hauei erantzuteko, liburu batera jo dut, Principi de Realitat, Jordi Muñozena. Muñoz, zientzia politiko irakaslea da Bartzelonako Unibertsitatean, eta Generalitataren iritzi ikerketen zentroko zuzendaria da. 2020an, aipatu dudan liburua idatzi zuen, prusesari buruzko lan sakona. Nagusiki liburu honetan oinarritu naiz saio hau prestatzeko. Muñozen arabera, prusesaren faseak hauek izan ziren. Soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. 80ko hamarkadan zehar, KUP maila lokalean sendotzen joan zen.
Eskerrari dagokionean, ezker independentistako sektore garrantzitsuak jaso zituen. Alderdia birfundatu zuten izaera nabarmen independentista batekin. Eskerra izan zen independentismoa marginalitatetik atera eta politika katalanaren epizentroan kokatzen joan zena. Zentro eskuinari dagokionean, 80ko hamarkada hasieran belaunaldi aldaketa bat egon zen, eta belaunaldi berri hartako arduradunek haien espazio politikoaren muturreko pragmatismoa independentismoarekin uztartu zuten. Eta alderdietatikat, zenbait mugimenduk independentismoaren normalizazio sozial eta politikoari haien ekarpena egin zioten, eta batez ere, etorkizunean garrantzi handia edukiko zuten kuadroak prestatu zituzten. Muñozen arabera, Prusesa ez da garaiko independentismoaren eboluzio bat, jendarte katalanaren berlerratze sakon bat baizik, baina garaiko independentismoa beharrezkoa izan zen Prusesa gertatu zedin. Bigarren fasea estatutu berriarena da. 2003an, Kataluniako Alderdi Sozialista, Eskerra eta Iniziatiba per Katalunia akordio batera iritsi ziren, eta 23 urteren ostean, Convergència i Unió lehen aldiz oposiziora bidali zuten. Ziuren ordura arteko planteamendua izan zen, autogobernuan sakontzen joatea, koalizioak Madrilen zuen inzidentzia baliatuz. 2003tik aurrera, ordea, Pascual Maragallen Kataluniako Alderdi Sozialista eta Eskerra ambiziosoagoak izan ziren, eta autonomia estatutu berri bat planteatu zuten. Prinsipi da realitat liburuan, Muñozek gogoratzen du Espainiar legediak ez duela zehazten nolakoa izango den autonomia estatutuen garapenaren amaiera. Kataluniako Alderdi Sozialistak eta Eskerrak planteatutako estatutu berriak prozesu autonomikoaren indefinizio hau ahalik eta gehien aprobetxatzea bilatzen zuen. Erreforma hark autogobernuan dexente sakontzea ekarriko luke, beti ere konstituzioaren baitan. Muñozek dioenez, Kataluniako Alderdi Sozialista eta Eskerraren arteko aliantza hark arrasto sakona utzi zuen. Pujolismoaren estrategia paktista desprestigiatu zuen, eta bi munduren artean zubi bat eraiki zuen, gerora balio izan zuena maragalismoaren parte handi batek independentismorazko bidea egiteko. Bestalde, garai hartan, katalanismoa eta ezker espainolaren arteko binkuloak ahuldu ziren, eta ezker espainolak ez zuen Maragalen apustua babestu. Espainiar eskuin politiko eta mediatikoak, bere aldetik, 2005 eta 2010 urteen artean kanpaina katalanofoboa garatu zuen. Muñozen arabera, oso litekeena da kanpaina honek garrantzi handiko zauri emozionala eragin izana Kataluniako jendartean. Que el sol faci el dia molt més llarg. Kongresura iritsi zen unetik bertatik, estatutu berria mozketak jasaten hasi zen. Hala ere, Kataluniar parlamentuak onartu zuen lehenbizi, ondoren diputatuen kongresu espainolak, eta azkenik Kataluniar jendarteak erreferendum bidez. 3 kasuetan, gehiengo oso zabalekin. Baina 2010ean, Espainiar Auzitegi Konstituzionalak funtsezko mozketak egin zizkion. Muñozen arabera, konstituzionalaren sententziak zetorren ekaitz perfektuan era erabaki horrean eragin zuen. Katalanismoaren korronte zentral handiarentzat bide autonomistaren amaiera suposatu zuen. 2010ean, Ziuk gobernua berreskuratu zuen eta aurrekontuak Peperekin adostu zituen. Baina Ziu eta Pepe ez zeuden elkarrengandikain hurbil. Krisiari aurre egiteko austeritatea baliatzean bat zetozen, baina autogobernuaren alorrean oso urrun zeuden.
eta Rajoyren gobernuak neurri rezentralizatzaileak martxan jarri zituen. Ordurako, independentismoa indartsua zen eta dinamika sozial garrantzitsua garatzen ari zen. 2009an, Ziuk gobernua eskuratu baino urtebete lehenago, Arenis de Munten lehen herri galdeketa ospatu zuten. Hurrengo urteetan, herri mugimenduak 500 herri desberdinetan independentziari buruzko kontsultak antolatu zituen. Ni un demà ple de promeses sols. 2012ko diadan, independentismoaren eklosio handia eman zen. Katalanismoaren baitan, independentismoa gehiengo bilakatu zen eta historia azeleratzen hasi zen. Mobilizazio erraldoien artean, 2014ko azaroan Katalunia mailako herri kontsulta egin zuten, eta 2015ean ospatu ziren hauteskundeei independentismoak izaera plebiszitarioa eman zien. Independentismoak eserlekutan gehiengo absolutua lortu zuen, baina bototan ez zen 150%ra iritsi. 2017ko irailean, Kataluniar parlamentuak erreferendumerako legea eta trantsizio juridikorako legea onartu zituen. Urriaren batean erreferenduma izan zen, eta urriaren 10ean Carles Puigdemont presidenteak independentzia aldarrikatu zuen, baina parlamentuari bertan bera uztea proposatu zion Madrilekin negoziatzeko helburuarekin. Urriaren 27an alde bakarreko independentzia aldarrikapena egin zuten. Jarraian, Mariano Rajoyren gobernuak Espainiar Konstituzioaren 155. artikulua aplikatu zuen. Kataluniar gobernuak kargugabetuz, parlamentua deseginez eta autonomia interbenituz. Procesaren lider politiko eta sozialetako batzuk espetxeratuak izan ziren, eta beste batzuk, tartean Carles Puigdemont presidentea, erbesterako bidea hartu zuten. El Parlament, i cito textualment de la llei, obro cometes, celebrarà una sessió ordinària per efectuar... Prozesak historia egin zuen. Europa garaikidean parekorik ez duen borroka prozesua izan zen. Porrotean amaitu zen, baina independentistontzat interesgarriak diren ikasgaiak utzi zizkigun. El que ens vam comprometre a fer a l'inici de la legislatura. Arribats en aquest moment històric, i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Procesaren analisia egiteko, 3 ahots kritikoren ekarpenak ekarriko ditut podcast honetara. Ignacio Sánchez Cuenca eta Vicens Navarroren analisiak aurreko podcast batean aipatu nituen, eta saio honetan berriz gogoratuko ditut. 3. Jordi Muñozena izango da. Això és el que avui fem amb tota solemnitat per responsabilitat i per respecte. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. Creiem fermament que el moment demana no només la desescalada en la tensió, sinó sobretot la voluntat clara i compromesa per avançar en les demandes del poble de Catalunya a partir dels resultats de l'1 d'octubre. 2018an, Ignacio Sánchez Cuencak artikulu interesgarria argitaratu zuen La Vanguardian, Berlingueren Katalunia izenburupean. Artikulu hartan, politologo valentziarrak zioen momentu historiko bakoitzean, indar harremanak eta nagusi den mentalitateak posible denaren mugak ezartzen dituztela. Zioenez, lider handiak mugak zabaltzeko gai dira, baina badira bideak haiek ere ezin dituztenak ibili. Adibide gisa, Salvador Allende jarri zuen. Sozialismorako txiletar bidea estatu kolpean ker batekin amaitu zen, eta inpakto sakona eduki zuen mundu osoko ezkerrean. Sánchez Cuencak, Enrico Berlinguerrek estatu kolpe horren harira egindako hausnarketak gogoratu zituen. Berlinguer, Italiako alderdi komunistako liderra zen, eta hau, Mendebaldeko alderdi komunistarik indartsuena.
Estamos viviendo momentos muy graves para nuestra vida democrática. Allendek hauteskundeak botoen 26%arekin irabazi zituen, abantaila oso eskasarekin, eskuineko hautagaiak baino 1% gehiago. Berlinguarren hausnarketa izan zen, gehiengo hura ez zela nahikoa sozialismoaren eraikuntzarako. La independencia de Cataluña. Desde hace ya tiempo, determinadas... Lider komunista italiarrak esaten zuen, status quoaren eraldaketa handi batek gehiengo herritarren eraikuntza exigitzen zuela. Talde erreakzionarioak zokoratuko lituzkeena amore eman arte. Modu bakarra sozialismorantz aurrera egiteko adostasun zabala litzateke. Nahikoa zabala bidean topatuko lituzken erresistentzia gainditzeko. De una manera sistemática, las normas aprobadas legal y legítimamente, demostrando... Eraldaketa prozesuak ez luke arrakastarik edukiko, langileriaren eta klase ertainaren sektore aurrerakoienen arteko aliantzarik gabe. Ezkerrak botoen 40% lortzea ere etzen nahikoa izango, Italia ustura sozialera eramango lukeelako. Aliantza zabalagoak behar zituzten erreakzionarioen kontraofentsiba gainditzeko. La propia sociedad catalana, llegando desgraciadamente a dividirla. Sánchez Cuencak artikulua amaitzen du, iradokiz, independentismo katalanak baduela zer ikasi Berlinguarren hausnarketengandik eta Italiako alderdi komunistaren apustuarengandik. Que han unido y unirán al conjunto de los españoles. Y con su conducta... Sánchez Cuencaren artikulua argitaratu eta aste bat beranduago, Vicens Navarro katedradunak artikulu hau abiapuntutzat hartu eta ideia batzuk garatu zituen publikon argitaratutako artikulu mamitsuan. Navarro, politologoa izateaz aparte, gazte garaian Allenderen gobernuaren aholkularia izan zen. Esas autoridades, de una manera clara y rotunda, Navarroren arabera, prozes independentistak Kataluniar jendartea asko polarizatzen ari zen. Maila bateraino, zeinean Kataluniako arazorik garrantzitsuenei aurre egiteko beharrezko kohesioa zailtzen ari zen. Eta gaineratzen zuen, alderdi independentistek ez bazuten adostasun zabal bat lortzen beste alderdi batzuekin, eta ez bazuten bere oinarri elektorala era nabarmenean handitzen, haien helburuak eskura ezinak izango liratekeela. Eta hauen ordez, Katalunia drama politiko eta sozial batean murgilduko zela. Poderes del Estado, asegurar el orden constitucional y el normal funcionamiento de las instituciones. Navarrok zioenez, alderdi independentistek babes elektorala batez ere bataz bestekotik gorako errenten artean aurkitzen zuten, katalanez aritzen zirenak, eta bere ustez, zabalpenerako aukera eskaintzen zuen sektore soziala langile klasea zen, bataz bestekotik beherako errentak orokorrean gazteleraz mintzatzen zirenak. Ciudadanos de Cataluña, a todos, quiero reiterarles que desde hace décadas Hau esanda, Navarrok gogoratzen zuen, ordura arte, independentismoan hegemonikoa izan zen alderdia betiko eskuina zela. Klase langile eta herritarrak asko kaltetu zituzten politika neoliberalen arduraduna. Hau horrela, Navarroren arabera, nekez lortuko zuen independentismoak aliantza bat langile klasean sustraitutako indar politikoekin. en el resto de España, ni en ningún lugar del mundo. En la España constitucional, Navarroren ondorioa zen, independentismoak zaila izango duela beste indarrekin akordioetara iristea. Ez bada ezker independentista prozesua gidatzen duena, neoliberalak ez diren politikak garatuz. Hau da, prozesua ezker independentistak gidatzen badu, eta gehiengoen bizi baldintzak hobetuko dituzten politika garatzen baditu, errazagoa izango duela aliantza berriak egitea. que tienen todo el apoyo y la solidaridad del resto de los españoles. Y la garantía... Sánchez Cuenca eta Navarroren artikuluen loturak saionen deskribapenean aurkituko dituzu. Nik ideia nagusiak hartu ditut, baina benetan interesgarriak dira, eta gauza asko aipatu gabe utzi ditut. Ahal baduzu, irakurtzea gomendatzen dizut. Mensaje de tranquilidad, de confianza y también de esperanza. Jordi Muñozek bere aldetik Prinsipi de Realitate liburuan prozesaren analisi kritiko zorrotza egin zuen. Sánchez Cuenca eta Navarro ez bezala, Muñoz ezkerreko independentista da. Hiruren artean, ziurrenik termino gogorrenak erabiltzen dituena da. Porque nuestros principios democráticos son fuertes, son sólidos.
y lo son. Muñozek Prusesa klase konposizioaren ikuspegitik analizatzen du. Prozesu interklasista eta intergenerazionala bezala definitzen du, oinarri oso popularrarekin. Muñozek aipatzen du, Prusesaren elementurik importanteena ez zela ezker eskuin ardatza, nazio konzepzioa baizik, eta dioenez, mugimendu independentistak Prusesaren karga identitarioa murrizteko egin zituen ahaleginek fruitu gutxi eman zuten. Katalaniztunen 75% independentzia babesten zuen, baina gaztelera hiztunen artean soilik 25%. Independentismoak zailtasunak eduki zituen, adibidez, zonalde metropolitarreko langile klasearen sektore askotara iristeko. De los españoles y mi compromiso como rey con la unidad y la permanencia de España. Muñozek dioenez, Kataluniar independentismoak ez zuen lortu, eskoziarrak lortu zuena. Herrialde independiente baten ideia ongizate estatu baten eskaintzarekin lotzea, Londresek baino eskubide gehiago eta bizimodu hobea planteatzen zituena. Independentismoak diskurtso zibiko eta errepublikarra eraiki zuen, ahalik eta inklusiboena izateko helburuarekin. Baina kalkuluan akatsa egin zuen eta ezin izan zuen ziudadanosen gorakada geldiarazi. Bestalde, naiz eta erreferenduma ospatzearekin ados egon, sektore ez independentista batzuentzat irtenbide hau ezen egon bere lehentasunen artean, eta kontuan hartuta planteatzen zitzaiena zela erabat itxita zegoen estatu bati aurre egitea, bat egiteko inzentibo gutxi zituzten. Egilearen arabera, Prusesaren akats handia izan zen botere politikoaren zilegitasunaren afera ulertu ez izana edo ulertu nahi ez izana. Independentismoak aurrera egin izan bazuen, izan zen estatuak Katalunian zilegitasun arazoak zituelako. Estatutuaren erreformaren itxiera, alde bakarreko zentralizazioa eta Kataluniar instituzioekin elkarrizketari uko egiteak erregimen konstituzional espainiarrari zilegitasuna galarazten joan ziren. Hau izan zen, egilearen arabera, Prusesaren abia puntua eta motore nagusia. Baina independentismoak ez bazuen independentzia lortu, independentziak zituen zilegitasun arazoengatik izan zen. No passareu, no passareu. Muñozen analisiaren arabera, Kataluniak ez zuen independentzia lortu 2017ko urrian ez zirelako ematen independentzia lortzeko beharrezko baldintzak. Hasteko, independentismoak lortutako babesa ez zelako nahikoa. Prusesan zehar, behin ere ez zuen babes nahikoa lortu, eta egilearen ustez bete beharreko baldintza zen independentzia planteatzeko. Més no serà per més que feu. Bete ezen bigarren baldintza Kataluniar jendartearen barne polarizazioarekin lotuta dago. Egilearen arabera, polarizazioa kontuan hartzeko oztopo bat da edozen emanzipazio hipotesirentzat. Hau Katalunian oso garbi gelditu zen. Jendartearen sektore esanguratsu batek independentismoaren aurkako errepresio gogorra aktiboki babestu zuen, eta errepresioak independentismoari bidea itxi zion. Muñozek dioenez, prozeduraren eta emaitzaren inguruko adostasun oso zabal bat ezinbestekoa da. Bere analisiaren arabera, independentismoaren eta sektore ez independentisten artean adostasuna egon beharko litzateke prozedura demokratikoaren inguruan eta emaitzaren errespetuaren inguruan. Adostasun honetatik abiatuta, auto independentistak irabazi ezkero, galtzaileen parte esanguratsu batek prozedura zilegitzat joko luke eta emaitza onartuko luke. Adostasun zabal hori gabe, Kataluniar Errepublika jaioberriak ez luke etorkizunik izango, jendartearen ia erdiarentzat ez lukeelako zilegitasunik edukiko. A sang i a foc avançareu. Eta azkenik, Kataluniak ez zuen independentzia lortu kanpo baldintzengatik. Espainiar estatua ez zegoen deskonposizioan, eta nazioarteko baldintzak ez ziren Kataluniaren independentziaren aldekoak. Quelcom més fort, nostra fermesa. Ohartuko zinen, ñabardura, Sánchez Cuencak, Navarrok eta Muñozek antzeko analisia egin zutela. Nire iritziz, hirurek Prusesaren erresoluzioari buruzko funtsezko elementuak mahai gaineratu zituzten.
Euskal Herria procesaren ispiluaren aurrean jartzea ariketa interesgarria da. Ikusita Kataluniar independentismoa zertarako gai izan zen eta aldi berean noraino iritsi zen eta ze mugekin egin zuen topo, Euskal independentismoarentzat oso baliagarriak diren ikasgaiak utzi zizkigun. Muñozen arabera, prozesa abiatzeko 3 aurrebaldintza eman ziren. Beharrezkoak izan ziren 3 faktore. Independentismoa, autodeterminazio eskubidearen aldarrikapen konstantea eta autogobernuan sakontzeko gehiengo oso handi baten borondatea. 3 faktore hauek berez ez ziren nahikoak, detonante bat falta zen, eta estatutuaren erreforma prozesuak paper hori bete zuen. Euskal Herriaren abiapuntua oso bestelakoa da. Hasteko, gatazka armatu batetik gatoz. Independentismoa nagusiki ezkerrean kokatzen da. Katalunian ez bezala, Euskal Herrian ez dago sektore independentista esanguratsurik zentro eskuin abertzalean. Honekin batera, PSE eta PSN-ren baitan ez dago ere maragalismoarekin parekatu daitekeen ezer. Bestalde, guk lurraldetasunaren aferari lehen mailako garrantzia ematen diogu, eta honek konplexutasuna gehitzen dio Euskal independentismoaren erronkari. Merezi du Euskal errealitateari pixka bat zehatzago erreparatzea. Telesforo Monzon Euskal Herrigintza laborategiak urtero naziometroa argitaratzen du, Euskal burujabetzaren barometroa deitzen duena. 2025ko martxoan argitaratu zuen azken neurketa, 7. Beraz, 8. iristear egongo da. Iaz argitara emandako datuen arabera, Euskal Herrian, azken 6 urteotan, independentziaren kontrako jarrerak 142 eta 147aren arteko babesa jaso du. Independentziarekiko adostasuna 122 eta 126 artean kokatu da. Iazko neurketan, independentziarekiko adostasuna 122koa izan zen, azken 6 urteotako baxuena. Eta ez ados ez desados aukerak 118 eta 125aren artean mugitu da. Azken 6 urteotan egindako ikerketetan, erreferendum ofizial eta onartu baten hipotesiaren aurrean, independentziarekiko aldekotasuna 134 eta 142 artean mugitu da. Urtero aukera arrakastatsuena izan delarik. Kontrakotasuna 126 eta 130 artean egon da, eta azken urtekoa datu baxuena da. Eta azkenik, abstentzioa 113 eta 119 artean kokatu da. Baina 6. neurketan, 2024ko apirilekoa, interesa duten beste datu batzuk agertzen dira. Adibidez, Nafarroan, Nafarroarekiko atxikimendua handiena da. Gero Espainiarekiko atxikimendua doa, eta Euskal Herriarekiko atxikimendua 3 artean txikiena da. Eta gainera, Euskal Herritar sentimenduak herritar zati handi batengan kontrakotasun handia eragiten du. 0 eta 10 artean, 123ak Euskal Herriarekiko 0 atxikimendua adirazi zuen. Ipar Euskal Herrian eta Euskal Autonomia Erkidegoan, ordea, Euskal Herriarekiko atxikimendua altuena zen. Ho tindrem tot i es parlarà de vida. Bestalde, autogobernuan sakontzearen eta erabakitze eskubidearen aldeko posizioa nagusi da 3 eremu administratiboetan. Eta Madrilek edo Parisek tokian toki adostutako erreferendum bat onartu edo debekatu beharko luketen galdetzean, gehiengo zabal batek onartu beharko luketela uste du. 154ak azken neurketan. Onartzearen aldekoak gehiengo zabal bat izan arren, proportzio hori jaisten joan da zalantza adierazi edo erantzunik ematen ez dutenen alde. Azkenik, azken neurketaren arabera, debekatu beharko litzatekela uste dutenak 120 dira. Gutxi gorabehera, orain arteko neurketen batazbestekoan kokatuz.
2024ko neurketan ondorio deigarri bat azaltzen da. Euskal Estatuaren alde jende gehiago agertzen da independentziaren alde baino. Telesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategiak fenomenoari zenbait neurketa eskaintzen dizkio, eta egileak ondorio honetara iritsi dira. Independentismoak aktibatzen dituen iruditegiak eta proiekzioak ez dira positiboak jende multzo honetan, eta horrelako prozesu bat modu gatazkatsuan ulertzeak edo ikusteak jendartearen sektore bati atzera eginarazten dio. Edozein modutan, independentziaren aldekoak ez gara nahikoak, oraingoz behintzat. Eta aldi berean, gaur-gaurkoz, erreferendum ofizial eta onartu baten hipotesiak kimera bat ematen du. Bestalde, Nafarroan Euskal Herriaren ideiaren inguruan polarizazio garrantzitsua dago, eta naziometroak neurtu ez badu ere, esan daiteke Nafarron parte handi batek Euskal Herriaren existentzia bera ukatzen duela. Herrialdeko alderdi nagusia dena Euskal Herriaren artikulazio posibleari aurre egiteko jaio zen, eta babes sozial eta elektoral handia dauka, orain krisian badago ere. Aipatu ditudan neurketetatik eta beste batzuetatik ondorioztatu daiteke, independentzia helburu dugunok sektore desberdin ugari erakartzeko sedukzio estrategiak pentsatu eta garatu beharko ditugula. Muñozek ondorioztatu bezala, gehiengo handi bat independentismora erakartzeko eta gehiengo are handiago batek irtenbide demokratikoa babestu dezan. Muñozek dioenez, pentsatzekoa da, logika demokratikoa eztabaida ezina eta denboran iraunkorra baldin bada, estatuaren estrategian eta nazioarteko indiferentzian arrakalak eragingo dituela. Prozesan zehar, Kataluniar independentismoak gaitasun ikaragarria erakutsi zuen. Bere porrotak erakusten digu, independentzia lortzeko aukerak izateko, independentismoak gaitasunura gainditu beharko duela. Botere instituzional ahalik eta handiena eskuratu beharko du, jendartearen gehiengo osoaren babesargia beharko du, eta babes hau denbora luzatzea beharko du. Eta independentziaren kontra dauden sektoreetako batzuk irtenbide demokratikoaren alde kokatzea lortu beharko du. Erronkaren dimentsioa kolosala da, eta soilik epe luzeko terminoetan imaginatu daiteke. Epe laburrean, Espainialdean gertatuko dena oso garrantzitsua da. Prozesaren porrotaren osteko fasean, alderdi independentisten lehentasuna eskuin muturrari atea ixtea izan da. 7 urtez lortu dute PSOErekin adostasunetara iritsita, eta gauzak lortu dituzte. Baina Rajoyren gobernuaren itxikeriak prozesa urteetan zehar elikatu bazuen, Sánchezen gobernuak independentismoak denbora batez neutralizatzea lortu du. Gaur egun, Katalunian eta Euskal Herrian ez dago independentziaren aldeko herri artikulaziorik, eta garrantzitsuena dena, ez dago halako artikulazio baterako baldintzarik. Sánchezen aroa amaitzear dagoela dirudi, eta honek independentismoa denbora batez neutralizatu duen bitartean, PP eta Voxen arteko gobernu batek independentziarekiko aldekotasuna handitu dezake. Fase berri batean egongo ginateke. Muñozek liburuan aukera hau gogoan zuen, eta gogoratzen zuen horrelako gobernu batek agian subiranismoa elikatuko lukeela, baina etorkizuneko aukerei begira mehatxu asko handiagoa suposatuko lukeela. This is Barcelona, Catalonia, Europe. Eta honekin batera, bada beste mehatxu bat. Are taking back the streets to protest peacefully, over and over again. And why are we doing this? Basically because we're European citizens and we believe in European values, freedom, democracy and human rights. Gogoratzen duzu bideo hau? Omnium Kulturalek 2017ko urriaren 16an argitaratu zuen. Egoera pilpilean zegoen. Aurreko asteetan gauza asko gertatu ziren. All around the world.
We are pacifists. Iraila oso potentea izan zen. Urriaren batean erreferenduma egin zuten. Gogor erreprimitua izan zena. These values are under attack right now, here in Catalonia. Hilaren 3an greba orokorra egin zuten, eta errege espainolak diskurtso gogorra bota zuen. Spanish government deployed thousands of police to stop the independence. Urriaren 10ean, Puigdemont presidenteak independentzia aldarrikatu baina suspenditu zuen, eta 6 egun beranduago, bideoaren argitalpenaren egunean bertan, Jordi Sánchez eta Jordi Cuixart atxilotu eta espetxeratu zituzten. Going out to vote. Testuinguru hartan, bideo hark Europa interpelatu nahi zuen. Bueno, teorian existitzen zen Europa bat, zibikoa, demokratikoa, baketsua eta eskubideetan oinarritutakoa. Bideoak difusio handia eduki zuen, baina Europak ez zuen erantzun. The Catalan parliament made a call for a referendum. The Spanish government declared the vote illegal. Kuriosoa da, bideoa gaur egungo begiekin ikustea. Europa ez da uste zena, eta azken urteotan maskara erori zaio. Sánchez Cuenca eta Navarroren artikuluak 2018koak dira, eta Jordi Muñozen liburua 2008ko martxokoa. Geroztik, mundua abiadura bizian aldatzen ari da. Pandemia pasa genuen, Errusiak Ukraina inbaditu zuen, Israelek Palestinare herriaren kontra genozidioa garatu du, mendebaldeko gobernuen konplizitatearekin, eskuin muturra han eta hemen gobernuak eskuratzen ari da, eta Estatu Batuek Venezuela eta Irani eraso egin die. Mundu ordena azkar aldatzen ari da, nazioarteko zuzenbidearenak egin du, eta demokrazia liberalak orain arte ezagutu ditugun bezala arriskuan daude. Movement. They are being accused of sedition and face up to 15 years in prison. Further crackdowns are threatened if we continue. Testuinguru honetan, Europar Batasuna krisian dago. Europar agintariek Estatu Batuen menpeko aktore ahul bat izatea hautatu dute, eta eskuin muturrak gero eta babes eta botere gehiago dauka. Etorri daitekeena, gerraren areagotzea eta demokraziaz mozorroturiko eskuin muturreko erregimen autoritarioak dira. Estatu Batuetan, Erresuma Batuan, Italian, Alemanian eta Espainiar eta Frantziar estatuetan ere bai. Now, before it's too late, help Catalonia, save Europe. Lehen aipatu dudan bezala, Muñozek dio pentsatzekoa dela, logika demokratikoa eztabaida ezina eta denboran iraunkorra baldin bada, estatuaren estrategian eta nazioarteko indiferentzian arrakalak eragingo dituela. Edo beste era batera esan da, independentismo katalanak prozesean lortu zuena baina adostasun handiagoa lortuta eta denboran mantenduta, estatua azkenean gatazkari irtenbide bat bilatzera behartuta egongo litzateke. Baina nazioarteko testuingurua okerrera badoa, planteamendu hau zaharra gelditzeko arriskua dago. Arriskua dago, mendebalde autoritario eta militarizatu batek Muñozen hipotesia ezinezko bilakatzeko. Bueno, entzule, hemen amaitzen da saio hau. Beti bezala, espero dut interesgarria iruditu izana. Gogoratu podcast hau, Mastodon bidez jarraitu dezakezula, eta ahotsak ere bere YouTube kanalean argitaratzen dituela. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gems, tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per a tot, no t'han parit per a dormir. Et parirem per a velar. En la llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci. Perdiràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament
tiradament sense pensar en cap altra posteritat, com no siga la del teu poble, potser et maten o potser se'n riguen o et delaten. Tot això són banalitats, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i tu greument has escollit després del teu silenci estricte camines decididament. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i tu greument has escollit després del teu silenci estricte camines decididament.